iru ataletan parte hartu eta polifoni xan, uste dut, urrezku, folklore ahotz librin edo kapelan urrezku eta folklore estenikun zigarra, ez? Eskerrik asko. Uste hori xan bateri bestala zer esanik. Eta hon, lora batzu banatuko zu hau. Eta alkatik zunbeltzek hori garri bat emongo zu, eh? Baseuek akorda eratxeko momentuaz. Azaina makala gaude musekin bat eginetan aspaldizikan sinala bi medalla aurre eta zilarra Rusia jauen zerala honetxe dirak mundun honenak hau da korun. Bueno, lehenik eta gain ezkarrek asko da nahi, ona aurreat atxik. Eta, ba, bueno, momento magiko bat izan zen, oso oso gatxe esplikatiba bat. Aiko torte deste. Bueno, atal honetan, ora olimpiko atal duen atal honetan, ba, kontzertu oso magiko izan zen. Nik ustean da, izena momentu nela. Eta maiera manera zuten genuen. Eta, bueno, pasata ez, eta ja domekan azirin jakirba. Urre olimpiku da, gorengoko puntuk ataten dagoen taldi emoten dakona. Eta hor, podiume altzateza, banderi, innu, eta bueno, horre dana. Pasaren duzen, ikumine aire minitxe. Eta, ba bueno, ja urri zartu gina, larota ez da izan ma punto, larota ez da izan ma punto, eta nik zanetzen Julia, bueno, txinak, txinek pasaten barik, egu aurre. Zalantzen izan zen txinak pasatzen, eta bero gehu, eta ja, bueno, joaz gendu zinizte. Dauxe, ba gutzako, koro mundu gara bizanetzako, ba, geixen, geixen atalekena, ba, hoxe zara xera. Ezkarrek asko da, nahi bisot, bisotzetik, ze, bueno, eta bost, txumak galdu, eta zazpizutik. Ba, guztua etxen dugu, elako etxen dugu. Eta, bueno, gozain jo, neharren jo, barren jo. Eta, ba, menatuz.